Parean dira, hori da. Parean dira, Bizkaia eta Galizia. Bizkaia une honetan estropadaren buru hartu nahian. Polita litzateke, etxeko selekzioak gaur hemen getxon garaipena lortzea. Bai, eta horre posemango diete momentu honetan. Ba, une batez ontziragoaz, Bizkaiko, neskekin Bizkaiko emakume arraulariekin. Ahí va este equipo, venga, bat! Hiru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Zortzi! No miramos, ahí va uno, damos todo! Este era tu equipo! Ahí va la tu, venga, bat! Hiru! Lau! Les tenemos ahí, equipo! Jauritize! Ahí va gora! Venga, Ogeie! Bat! Bi! Hiru! Lau! Venga, bat! Ematen ari dira bizkaitarrak, Galiziarrek ordea behar bada batio gehiago ontzi barruan eta buru hartu dute berriz. 2 segundo Galiziak Bizkaiari, Rias Baixasekoak buruan, bigarren bizkaitarrak Gipuzkoa 8 segundora, Katalunia 42 beti izaten dugu gizonezkoen estropadetan, oreka gehiago dagoen estropada horietan, maniobrek horre utxegitek eragina izaten dutela, eta gaur ere, naiz eta Galiziarrak nagusi izan liga honetan, Euskotran ligan, ikusi da huts batek beti duela gero ondorioa. Ba, dudarik gabe nik uste dut horre diferentzi pixka bat dagoela, Galiziarren artean, Galiziak beste taldean artean, eta hor naiz eta ziaboga txarra emangoan ikusten dugu, errepikapena, horre 3. kale horretatik, Galizia noa di joan eta hemen lehenengotik Bizkaiak ze ondo eman duen, Gipuzkoarrak galtzabetela horre neiko lanakin oso kanpora junda, eta denbora pilo bat galduz, baino Galiziarrak hori dute, bestea baino oraingoz indarra gehiago daukatela erakusten ari dira, eta luze guzian zehar ziabogako akatza hori nik uste dute bideratzeko moduan daudela, horre lan horren ondorio Bizkaitarrai animoak eman diote, eta horre alegin oso horretan ari dira, baina ikusten die poliki luzea aurrea doan neurrian Galizia bere leku hartzen ari dela, Hemen maniobrak berriro ikusi, nolako gora bera izan duten Gipuzkoarrek. Arraun txikia galdu dute hor, aurrekoa saiatu da gero, jarrantzan, baina denbora pasa egiten da. Oian etxarrei ies egin dio, horregatik aipatzen dugu hor, lehenengo lekua trinkatu egin bera arraun txikia sartu baino leno norberak pixka bat lotu berdula ontziari, eta gero arraun sartu, eta hor pixka bat erdilan horietan harrapatu du, eta oianeri jun egin zaio arraun txikia, Bueno, gertatu egiten dira, izan da dira hori gora berarik handiena, eta Galiziarrak errenta zabaltzen ari dira berriro. 5 segundo Bizkaiko selekzioari eta Bizkaitarren ontziragoaz berriro. Iratxe Ortiz de Pinedo patroian eskak animatuz, egia zan meritio handiko lana egiten ari dira. Ez ahaztu, Bizkaiko selekzioak arkoteren izenean Euskadiko txapelketan parte hartu zuela ostiralean. Gero atzo lana, gaur ere lana, 3 estropada 3 egunetan, eta ostiralekoa gainera 3 itxasmilatako estropada. Beraz, orain bigarren luze honetan normala da nekea ere hor antzematea baserri. Bai, Bizkaitarra gaurkoa ia 4. estropada baliz bezala, ostiralekoa bikoitza izan zelako, eta neko lantxukuna, eta ikasteko aukera polita, Gortzeko, entarmentu handirik gabe, nahikoa da, estropadak egite horrelako estropada gogorrak. 9 segundo errentarekin Rias Baixas, Galiziaren ordezkaritza, Bizkaia 9 segundora, Gipuzkoa 12, Katalunia minutu bat eta segundo batera, eta azken txampan amaitzen ari dira Galiziarrak. Hortxe dituzue Rias Baixasekoak. Galiziarrak ontzigorriarekin, oraintxe helmugan amaitu dute, 11 minutu eta 5 segundo Galiziarrentzat denbora. Bizkaitarrak bigarren, oraintxe heldu dira 9 segundora, eta oso hurbil baita ere Gipuzkoarrak 3, 12
segundora 11 minutu eta 14 segundo bizkaitarrentzat denbora, eta gipuzkoarrentzat 11 minutu eta 17 segundo. Eta hemen galiziarrak posik, Laura Ermo patroian, eskak txalotzen, eta usta ederra hauentzat berriro, bi bandera, eta gaurko garaipenarekin 23 puntu. Zelkapenean bigarren bizkaitarrak izango ditugu 15 punturekin, eta gipuzkoarrak jarraian 14rekin, eta Kataluniak 5 puntu izango ditu. Atzo Gipuzkoa eta Katalunia deskalifikatuak izan ziren, eta ez zuten punturik bildu, Galizia 4 bildu zituen, eta Bizkaiak 3. Eta Kataluniarrak hementxeari dira lanak amaitzen, eta zalen txalo artean hortxe ditugu. Bai, amaitu dute, minutu bat eta 11 segunduko atzerapenarekin. Hasira Nuria Rulek esan digu, minutu bat galtzea guretzat irabaztea bezala da, eta momentuz zerbait gehiago ere galdu dute. Galiziarren nagusia 11 minutu eta 5 segundo, gero Bizkaia 3, Gipuzkoa 4, Katalunia aurrera Juanan Legorburu. Araceli Fernández, Galiziako ordezkaria haurekin.